Ongi etorri guztiak eta guztiok. Ongi etorri guztiok eta guztiak. Zu Irene Arraratz lizeaga zaitugu. Eta zu berriz Maialen Berasategi Katalan. Eta teknikari gaur? Oli Artola Apestegia. Hauxe duzu, ez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko saioa. De balde festa preparatzen dut nik nahi dedan ordua. Ezerrez eta festa. Gaur, hiztegiak tabernetan. Etimologia hitzaren etimologiak hitzaren benetako zentzua esan nahi du. Aditzera emanez gaur egun, antzina ez bezala, modu iruzurtian erabiltzen direla. Ez sortu zireneko arrazoi ustez garbietarako. Hasieran hobeak bagina bezala. Eider Rodriguez, eraikuntzarako materiala. Baina hasieran ezkinen hobeak. Eta orain ere ez jakina. Beti gara nolabait ere berdintxu erdipurdikoak. And I think it's beautiful, baten batek esango luken bezala. Ez, mesedez, hola ez. Ez lasai Irene, eta lasai entzule. Oraingoz behintzat ez daukagu inolako asmorik moda horri lotzeko. Hau da, bueno, ez, etimologia bada ezpadakoetan oinarrituta euskararen edertasuna eta mitikotasuna goratzeko moda horretan ezkara sartuko ez. Guk gaur geurez hitzen indarraz eta auleriaz hitz egin nahi dugu. Hitzen ahalaz eta ezinaz edo beste modu batera esan da, hizkuntzaren ahaleginaz eta ahalezinaz. Eta, batira, Eider Rodriguezen pertsonaia horrengo eta hori, deigarria suertatu zaigu, ezta? Bai, hauzi interesgarri bat ekarri baitigu izpidera. Zan ere, hitzek non dute indarra, ezta? Non dute giarra. Eta egiazko eta zinezko esanaia nondik datorkile. Etimologia note dago? Ez dakipa. Dena den, hasi baino lehen, etimologia hitza bera greziaratik dator, ezta? Bai, gezurra ez badigute kontatu bintzat. Horretan ere. Hala da. Etimos horrek egiazkoa esan nahi du, eta logos horrek berriz hitza edo adierazpena edo diskurtsoa halako zerbait. Hortaz, etimologiari kasu egiten balimadiogu, hitzaren egia da etimologia. Bai, horre errima eta hor metaetimologia. Bai, kiribil etimologikoa. Hori da. Eta, haizu, baina, ala ote da benetan, alegia hitzen etimologiak hitzen egia azaleratzen du benetan? Bueno, bakizu, betiko txistea, igogailua berez, jaisteko ere erabiltzen dela. Bai. Eta tira, latinezko keleber haiekin ere ez daukate zerikusi handirik euskarazko gure xelebrek. Herri guztietan daude xelebrekeriak kontatzeko Hitzen egia baino gehiago beraz, agian seguruagoa izango da esatea, hitzen jatorria adierazten duela benetan etimologiak, ezta? Eta seguraski, horixe oso kontuan izan beharko genuke, adibidez, hitzak ideologikoki aukeratu nahi baditugu. Edo, hobeto eta alderantziz esan da, behar bada etimologia ezkenuke hain kontuan izan behar, eta zentzu handiagoa du gehiago erreparatzeak, hitzen bilakaerari, ezta? Denborarekin hartu duten adierari. Badugu eta denok joeratxoa eta behar bada euskaldunok ala beharrez joera handixiagoa duela 100 urteko kontuei begira itxutzeko, ezta? Bai, baina hizkuntza ez da estatikoa inundik ere eta monolitikoa ere ez. Orduan, ia da, hitzek beren historia eta jatorria dute noski eta oso interesgarria izaten da horren berri jakitea ere.
baina hiztunari egunerokoan gehien inporta zaiona azken batean hitzen gaurko zentzua da, ez da duela milaka edo 100 urteko esanahia edo adiera. Eta jatorrizkotik urruntze natural horrek ez du esan nahi, gainera hitzak gezurrezko zentzu batean erabiltzen ditugunik edo oker erabiltzen ditugunik. Ez da inondik ere. Eta, bueno, guke ez dugu polemikan ibili nahi ustez, zindegizuegu, baina, bueno, gaur egun asko... Zakitegia da hori. Utziazu inozente xamarra ematen behintzat. Ez dugu polemikan ibili nahi, eta beraz, bueno, aipatu nahi genuen kasu berezi bat, ez da, etimologiarekin lotua. Ze askotan jendea hasi da, jendarte hitza erabiltzen gizarte esateko. Bai, eta bekatua da, hain zuzen, etimologikoa, ez da? Giza erro hori, gizon hitzarekin lotua dagoela. Eta beraz, gizarte esaten dugunean, emakumeak baztertzen omen ditugu. Baina gizarte hitza erabiltzeari utzi dioten askok eta askok, ez dakit, gero inolako erreparori gabe erabiltzen dute gizaki hitza, eta giza eskubideak, esate baterako, edo giza zientziak kontzeptua, eta beste adar batetik jotzen badugu, homo habilis, eta homo sapiens, eta humanitate, eta humano, eta bar. Bai, gai mamitsua da inondik ere, eta hain zuzen horrexegatik, urrengo saioa osorik eskainiko diogu, hizkera sexistarekin eta ustez sexistarekin lotutako auzi batzuei. Baina tira, gaur utzi dezagun oraingoz hor, eta gaur esan dugun bezala auzia gehiago dugu zertan datzan hitzen indarra, ezta? Zerk janzten dituen hitzak, zerk biluzten edo gabetzen, eta esaten ari ginen bezala ez dirudi etimologia denik garrantzitsuena horretan, ezta? Ez dirudi ez, inondik ere. Azken batean, erabilerak berak janzten ditu hitzak esanaiz eta konnotazioaz. Eta hitzak bezala esapideak eta diskurtsoak eta bar. Bai, eta erabilera hori hein handi batean gainera bizipenak baldintzatu ohi du, ezta? Bai, bizipenak nabarmen baldintzatzen du, ulertuko dugun edo ez dugun, zer ulertuko dugun, eta nola eragingo digun ere, bai. Esan nahi dut, hitz jakin bat aditzen dugunean edo hitz egiteko modu jakin bat, akaso konfiantza emango digu, edo alderantziz, susmoa piztuko zaigu. Zerekin lotzen dugun? Horren arabera. Izan ere batzuetan hitzak, ez dakitez, erras, xamar erabiltzen ditugu, eta ustez erras, xamar aditu ere bai, ez ulertzen ditugulakoan, baina oso ondo barneratu gabe egiatan zer esaten eta entzuten ari garen, eta horren motibua ez beti, baina bai askotan bizipen falta da. Bai, batzuetan hitz hutsa besteik ez dago. Bizipeni gabea da, guretzat, egiazko indarrik gabea, beraz, horren ondorioz. Horren erakusgarri, entzun dezagun Marguerite Yourcenarren liburu bateko esalditxo bat. 20 urteko gizonarentzat, erio hitza etzen hitz hutsa baino. Azken batean, umeek txiki-txikitatik entzuten dute bai eriotza hitza, hil hitza, baina haurtzaro goxo eta galerari gabea duten aurrentza bintzat, zer da eriotza. Historiotako eta marrazki bizidunetan entzuten duten zerbait, ezerrez. Bai, ikusi besterik ez dago, ezta, nola jolasean ari direnean ere hortxe ibiltzen diren, ez, orain hil, orain piztu, orain hil, orain berriz piztu, nahi eran, ezta, eta noiz nahi, eta, bueno, Edna San Vincent Mulei poetak ez zuen alferrik idatzi, haurtzaroa dela, inor hiltzen ezten erresuma. Bai, alaxe da. Eskarmenturik izan ezean eta eriotza gertu xamarretik tokatu ezean, Yourcenarrek ziben gixan, eriotza ez da hitz bat, besterik, hitz hutsal xamar bat gainera. Alegia kontzeptu bat gehienez ere, eta ez errealitate bat. Horregatik normalean, bizipenak ematen dio indarra hitzari.
indarrik handiena eta intimoena eta erraietatik ateratzen dana. Bai. Badira gainera hitz berez arrunt batzuk esan nahi edo konotazio kolektibo berezia hartzen dutenak, hain zuzen bizipen kolektiboren baten ondorioz, ezta. Adibidez, galipot hitza entzuten dugunean, ez? Gehienoi burura etortzen zaiguna, puskaz sakonagoa da, bideak estali eta berdintzeko erabiltzen den, ez, gai edo material soil hori baino. Galipot hitzak zoritxarrez eta ezinbestean prestixontziak eragindako ondamendia dakarkigu askori gogora, ezta? Bai, bueno, gutxienez ura gertatu zanean, heldua ginen nontzat eta hala da. Behar da, gaur egungo gazteentzat ez da hala izango, ez dutelako bizipen hori. Hori da. Guretzako galipota ez da material urso bat, oroitzapen kolektibo bat ere bada, eta alderretatik, asfalto edo brea eta alako antzeko hitz batzuk, baino indar handiagoa du galipotak guretzako, edo beste efektu bat, esan genezake, beste efektu bat du, testu inguru jakin batzuetan bintzat. Hori da, bizipenek azken batean oihartzun kolektibo berriak sortzen dituzte, eta batzuetan, are gehiago, esanaia ez ezik, bizi berri bat ere ematen diete, erdiatzen duak edo guztiz ahaztuak genituen hitz batzuei. Gogoratzen naiz lengo amonen, zapi gaineko gobaraz, gogoratzen naiz lengo amonaz, gaurko amazta alabaz. Josei ta zuei mila zorion, miresmenaren ziraraz, ta maituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz, Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz, eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herria usortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Maialen Lujanbioren bertso bat genuen hori, bertso, jada antologiko bat ez da, eta bertan, batetik euskaratik eta euskaraz esaldi ospetsua daukagu, baina ez, gaur egun jada, ez dakit, kasi lelo kolektibo bat ere bihurtu dena. Baina, horretaz gainera, bertsoark nolabait berpiztu ere egin zuen hitz bat, ez? Gobara hitza hain zuzen. Ezagutzen ez zuten askok, ezagutu zuten horrelaxe, ez? Bertso horren bidez. Eta gero gainera, desente zabaltzeaz gain, lehengo amonen aipamen horrekin, konotazio jakin batzuk ere hartu ditu hitzak orain. Bai, eta bide batez, oaintxe bururatu zait beste olako kasu bat. Bai? Senyora hitza, hortxe dabil, bastarretan, emakume gazteen artean bizi berrituta, eta konnotazio honez beterik, gainera. Bai, izan senyora, bai horixe. Eta bai, guri etzaigu asko gostatzen, senyora izatea. Noitu xamarrak gaude, bai, gaztetatik gainera. Baina, tira, beste adibide bat jartzearren, zer esan, adibidez, zorioneko hitzaz ez, irulegiko esku ospetsua aurkitu zutenetik?
Bai, neska. Eh, Zorioneko konotazio kolektibo asko hartu ditu. Hitz horrek, bai, poza, saputza, eta beste batzuk ere bai, eta, bueno, bada espada guk ez ditugu esango denak. Entzule zuek ere lan pixkat. Bai, konponda dila bakoitza bere poz eta bere decepzioekin. Eta, bueno, tira, nola nahi ere konotazio kolektibo ez ari gara oraintxe, baina gero badira, bueno, hitzek hartzen dituzten bestelako oi hartzun batzuk ere, ezta, individualagoak behar bada, nahi bada intimoagoak, ez, esaterako, minbizi hitzak dudari gabe konotazio sozial jakin batzuk ditu, baina, bueno, esan nahi pertsonala ere, oso norberaren bizipenen araberakoa izango da, ezta? Bai, eta ez hori bakarrik, gainera, ingurukoen mintzoak ere izugarrizko eragina du, norberarengan. Maite dugun edo gorroto dugun norbaiten mintzaerakoak diren hitz batzuk, esate baterako, naiz eta agian jende gehienarentzat ez eduki bestelako konotazio berezirik, norberarentzat sekulako esanahia eta eragina ardezakete eta hartzen dute. Bai. Eta bestein beste gertatzen da, garai edo tokiakin batekin lotzen ditugu hitzekin ere, edo esamoldekin ere. Bai, eta hain zuzen ere, horren adibide eder bat entzun dezagun orain, Juan Luis Zabalaren poema bat, Astiro izenekoa. Astiro, esan dio amonak bilobari, etxeatariko aulkian duen egoitza finkotik. Neskako eskorra baratzean, bizitzan estreinakoz, hartaiorran ikusi duenean. Edo ondoan eserita, ariak txirikordan, eskumuturreko bat egiten. Astiro hitza darabil buruan orduan neskako eskorrak, pentsatzen ari dela ohartu ere egin gabe. Amonari baino entzun ez dion hitza da. Poliki, esaten dute besteek, suabe, lasai, mantxoago, no hay prisa, despacio, duzemon, patience. Neskako eskorrak ez daki, une hau ahaztu arren, astiro hitzetik abiatuta, tesi zorrotz bikaina idatziko duela 20 urte barru. Edo izenburu, astiro duen poema liburu, kritikariek nekatu arte laudatua zahartzen hasten denean. Neskako eskorrak ez daki, etxeatariko aulkian eseri, eta dena astiro joan dadin desiratzea, opatzea, eta eskatzea dela funtsean bizitza. Are, etxeatariko aulkitik urrun, itxasorantz hippie biluzik, lasterka egitean ere. Edo pogoa dantzatzean punk, auskalo nongo London zulo argipeituan. Eta ez du jakingo, beharrik ere ez, astiro hobe, tesiarekin kun laudea eskuratutakoan, edo poema liburuari esker Euskadi saria jasotakoan ere. Eta bagoaz, astiro hitzen indarbideetan aurrera. Orain arte esan dugun bezala, batzuetan hitza badugu eta bizipena ere bai. Beste batzuetan berriz hitza badugu, baina bizipena falta, ez? Baina alderantziz ere gertatzen da. Bai, eta ez gutxitan gainera, alegia bizipena izan baduzu, baina ez dakizu zehazki zer den, ez dakizu izendatzen. Hitza falta zaizu. Horrek ez du islatzen berez hitzen edo hizkuntzearen aulezia, batzutan, hiztunon aulezia ere izan liteke behar bada, tartean. Bai, dena dela, batzuek diotenaz bestera, hitza falta izate hutsak ez du berez bizipena desagerrarazten, ez da? Alegia, betiko topiko maiztu horrek zer nahi ere dioela, izenik ez duena askotan bada. Izango ez da ba. Bai. Hitza falta izateak ez du inondik ere desagerrarazten, ez bizipena eta ez oietua.
ez gaia, ez gauza. Baina lausotu bai, agian lausotu bai. Edo begi biztara ekartzea galarazi, edo ulertzea zaildu, eta bar. Eta bar. Bueno, guk erremedio kurioso bat aurkitu dugu horretarako, nun eta Uxue Alberdiren Dendaostekoak liburuan entzun dezagun. Liburuek gauza askotarako balio dute. Batez ere hitzak jartzeko adibidez, bizitzen ari zarenari eta bizitzen ari etzarenari. Aspaldi, agnostikoa zela irakurri nion norbaiti. Nik ez nekien sartzen hori. Hiztegian bilatu nuen, eta hala jakin nuen ni ere agnostikoa nintzela. Nire burua koska bat zehatzago definitzeko hitz bat aurkitu nuen. Horrelakoak askotan. Batzuetan hitzek erakusten dizute zerbait lehen ikusten ez zenuena. Hitzak erakusten dizut toki bat, eta zu toki horretarantz zoaz. Denda itxi ostean Orbea tabernara joaten ginen ardo pare bat hartzera. Han aritzen ginen tertulian eta gogoratzen dut esan niola jabeari. Marian, hiztegi bat eduki beharko zenuke tabernan. Eztabaidan hasten ginen eta beti azaltzen zen hitz berriren bat. Beti bazen falta zitzaigun berbaren bat. Zalantza sortzen zigunen bat. Ez da bat ere ideia txarra. Hiztegi bat taberna bakoitzean. Maiz xamar agertzen dira zabor edukiontzien inguruan eta paperezko hiztegi eta entziklopedia zarrak eta, ezain zarrak ere bai. Bai, behar bada alakoak birziklatzeko bota beharrean, igual ederragoa izango litzateke, hoixe, eta ekologikoa ere bai gaina, hiztegi bat jartzea, taberna bakoitzea, zeiruitzen. Bai, imaginatzen duzu, ez dakit, bai. Orotariko Euskal Hiztegi zoragarriaren liburukote bat hortxe, nun eta Urdai Azpiko kroketen ondoan, ez? Ostras, haze paradisua. Kroketak eta hiztegiak elkarrekin, hori utopia ederra eta utopia hutsa, Dudarik gabe. Bueno, gainera badakizu zer dioten batzuek, ez? Hizkuntza bera utopia bat dela. Azteko, esan hori da, giza pentsamenduaren mare magnum hori guztia hitzetara ekartzea, ez, bere kaosean eta bere ñabardura infinituetan, horixe bera dela utopia bat. Bai, baina beste aldetik ere badago heltzea utopia horri. Alde batetik, hizkuntza beti da errepikapena, ez da? Alaxe transmititzen da, belaunaldi, helduengandik aurrengana, eta helduengandik helduengana ere bai, eta euskaldunok asko dakigu horretaz. Bai. Baina aldi berean ez da beti bat eta beti bera. Hiztunak sorberritu egiten du hizkuntza, bizitza sorberritu hala. Eta, aldi berean errepikapen eternal horretan, ez dakit, ez alda dena behin da berriz gertatzen. Nolabait bizibirreturik eta izberriturik. Halako itzulera etengabe batean, ez dakit, alegia. Ez aldugu aldiro berriz sortzen hitza eta hizkuntza. Galdera sakona da hori, eta zergatik ez diogu galdetzen Jorge Luis Borgesi? Emakume bat besarkatzen duena Adam da. Emakumea berriz, Eba. Dena lehen aldiz gertatzen da. Zerbait zuria ikusi dut zeruan. Esan didate ilargia dela, baina zer egingo dut hitz batekin eta mitologia batekin. Zuaitzek beldurtu egiten haute pitin bat, hain dira ederrak. Animalia bareak hurbildu egiten zaizkit beren izena esan diezaiedan. Bibliotekako liburuek ez dute letrarik, nik zabaltzean ernatzen dira. Atlasa horriztatzean, soslaia taxutzen diot Sumatrari. Pospolo bat ilunbetean pizten duena, sua asmatzen ari da. Ispiluan beste bat dago zelatan. Itsasora begira dagoenak Ingalaterra ikusten du. Lilienkronen bertsolerro bat esaten duena
guduan sartu da. Kartago amestu dut, eta Kartago suntsitu zuten legioak. Ezpata amestu dut, eta balantza. Goraipa bedia amodioa, poseditzailerik eta posediturik ez duena, baina biak emanak daudena. Goraipa bedia mesgaiztoa, gogorarazten baitigu sor dezakegula infernua. Ibai batera jaisten dena, Gangesera jaisten da. Area erloju bati begira dagoenak, imperio baten azkena ikusten du. Puñal batekin jostatzen denak, heriotza iragartzen dio Zesarri. Lo dagoena gizon oro da. Mortuan esfinge gaztea ikusi nuen, landu berria. Ezer zarrik ez eguzkipean. Dena lehen aldiz gertatzen da, baina molde eternal batez. Nire hitzak leitzen dituena, nire hitzak sortzen ari da. Eta oraintxe gure hitzak entzuten ari dena ere, gure hitzak sortzen ariko da, akaso? Bai, oxala. Nahiko genuke bintzat. Eleoke gaizki? Azken batean, bere errepikan, hizkuntza beti berri. Izan ere, hiztunak sortzaileak ere izan litezke. Eta hori bakarrik ez, badira. Benetan? Bai, hoxe. Hiztunak, edozein hiztun arruntere bai, sortzaile? Bai. Plebeiok ere bai? Baietza. Esaterako edozein hizkuntzata hiztun gazteek, gazte anonimoek sortzen dute gazte argota. Nork bestela, gazteek, gazte anonimoek. Baina izan ere, nik uste nuen goi mailako artista jendea eta bakarrik zela benetan sortzailea, badakizu, batzuk beti sormena gora eta sormena bera ibiltzen direnez, Tira, ikusten dut nora zoazen. Zuz seguru zaude zingira UR horretan sartu nahi duzula plisti-plasta, Maialen? Igual ez dut nahi. Igual ez duzu nahi? Igual ez dut nahi, bale. Barkatu. Orduan, zertaz ari ginen? Borgesen poema ditu dugu, eta esaten ari ginen nola hizkuntza beti ari den sorberritzen. Eta horra non agertzen den hizkuntzaren utopia. Bai. Ez alferrik, ez? Besteak beste Bernardo Atxagak berak esan zuen, okerez banago, ez? Euskaltzaindirako bere sarrera hitzaldian, literatura dela hizkuntzaren utopia. Bai, baina ez literatura bakarrik. Atxagaren ustez, alegin utopiko hori, literaturan ez ezik, idazketa guztien muinean ere badago. Alegia, esaten omen da, alaxe kontatu zuen Atxagak hitzaldi hartan, idazteariekin eta testuari forma bat ematen saiatzen danak lana eginarazten diola hizkuntzari. Hartara gauzako beto adierazteko, zehatzago edo ederrago, edota bestela, adierazten zailak diren gaiak adierazteko. Edo zergatik ez, ustez, inun ez dauden gaiak isiltasunetik erreskatatzeko ere bai. Bai, eta utopia horretara iristeko, edo hurbiltzeko behintzat, hots ez, Atxagak esan duen bezala, gero eta gehiago hobeto eta ederrago idazteko, horretarako zer behar da? Ez da galdera makala baina, zer behar da horretarako? Bueno, jakin ez dakigu, baina hola zerbait esatekotan, lehenengo, hasteko, baliabide asko eduki behar dira ganbaran. Baina buruko ganbaran esan dugu, txeko zoko batean. Lepo gainekoan. Zenbat eta tresna gehiago, zenbat eta zorrostuago eduki, orduan eta gehiago izango dugu, non aukeratu, eta orduan eta arrisku txikiagoa, betikoan geratzeko, ez da, ez atzera eta ez aurrera. Ez gatzik eta ez piperrik ez dakaten erretolika pobreetan, ez da. Bai. Eta gainera, baliabide linguistiko horietako asko esan daiteke unibertsalak direla, ez da? Bueno, hizkuntza guztietan baliatzen dira baliabide berberak edo bertsuak mintzat. Baina egia da, hizkuntz tipologiak ere lerratzen dituela hizkuntzak baliabide batzuetara edo bestetara. Esan nahi dut. Alegia,
hizkuntza bakoitzari bere ezaugarrien arabera baliabide batzuk hobeto egokitzen zaizkio eta beste batzuk okerrago. Baina, bueno, oro harritz egin da, bai, uste dut, esan daitekela baliabide linguistikoak universalak direla. Bai, hain zuzen, aurreragoko saio pare batean, jorratuko dugu, luze zabalago gai hori ez da, eta baliabide unibertsalez arituko gara bai, baina ikusiko dugu eraberean, baliabide horietatik guztietatik zeintzuk egokitzen zaizkion bereziki ondo euskarari, eta zeintzuek izan duten tradizio eta esan indar handia euskaraz, eta abar ezta. Baina tira, bitartean hain urruti joan gabe, beste kontutxo bat. Esan eta esan gabiltza zenbat eta gehiago orduan eta hobe dela, ezta? Hau da, pixkat kantitatean eta ugaritasunean jartzen ari gara arreta oraintxe, baina gero maiz xamar entzuten dugu kontzeptu bat, hizkuntza ekonomiaren kontzeptua hain zuzen, ezta? Hau da, nola hizkuntzak ekonomizatzera, laburtzera jotzen duen berez, alegia gutxitzera eta ez gehitzera. Bai, noski, ganbara eduki behar da beteta, ez testua, edo ez aldamenekoari kontatzen diogun, ematen diogun matraka guztia. Bai. Lehen aipatu dugun hitzaldian Atxagak esan zuen hizkuntzaren eguneroko erabilera, hizketa arrunta, errezetik errezera ibiltzen dela eta alik eta modurik ekonomikoenean erabili direla hitzak eta esaldiak. Eta egia da, joera hori hor dago, noski, baina horrek ez dauka zerikusirik baliabideen aberastasunarekin. Ez du ukatzen baliabideen aberastasuna. Aukera linguistiko alik eta handienak eukitzia beti da ona eta askatasuna ematen dizu. Atxagaren hitzetan eta Zabaldu komatxoak, modu errezean ezin da asko adierazi. Ezin dira gai baten ñabardurak zehaztu. Ezin da seduzitu. Ezin da argia mitxerrikarentzat bezala testu bat erakargarria izan. Eta itxi hor komatxoak. Bai. Argi dago modu errazean edo errazkeriaz behintzat ez dagoela asko esaterik, baina kontrakoarekin ere kontuz, ez? Zeren hizkera korapilatxua edo komplikatua ere ez da nahita ez esan gabe doa. Pentsamendu komplexu eta superlandu baten seinale beti. Askotan hizkera hori mordolo bat besterik ez da. Bai, gauza batzuk ez dira ikusgai dagoena besterik. Alegia, mordoloa da eta ez besterik. Jakina, askotan, kontuan eduki behar da, mordoloa dala helburua. Ez dala nahi gabe egindako gauza. Bai, ez dela albokalte bat. Ez, baizik eta hartzailea mordolotzea eta nastea bera dala mordoloa. Bai, egia da. Eta, tira, eraberean esan beharra dago, hizkera soila eta laburra ere, askotan behintzat ez dela inondik ere errazkeriaren seinale. Ez, are gehiago esango nuke, soil, labur eta ondo idatzi eta hitzeiteko, lan handia egin behar da. Eta baliabide askoren jabe izan gainera. Bai, nola zioen esaldi ospetsu arke? Zeinek, gutunarenak? Bai, horrek, bai. Gutun laburrago bat idatzi nahi nizun, baina ez dut astirik izan. Ez dut astirik izan, hori xebera. Alegia labur eta ondo idazteko, azken batean denbora eta izerdia behar dela. Eta hori zuzenean lotuta dago gaurko podcast honetako gai nagusiarekin, ez da, hizkuntzaren ahalarekin eta indarrarekin. Dudari gabe, batzuetan hizkuntzan gehiago ez, baizik gutxiago erabili behar da indar handiagoa izateko. Bai, hizkuntza ekonomiaren kontzeptua aipatu dugu lehen eta orain hizkuntzaren ez dakit desazkundea edo, ez? Bai, beti ez da horrela izaten noski, baina batzutan hizkuntzari diztira eta indarra emateko, hanpatu beharrean, hobe izaten da soiltzea. Eta bete beharrean, hobe izaten da ustea. Gogoan dut, behin nola Inigo Aranbarrik jasu zituen Koldo Izagirreren hitz gogoangarri batzuk. Bai, adibide txinpartatxua da, gainera Izagirrek hitzaldi bat eman omen zuen Bilbon, eta Aranbarrik hitzaldi horren parte baten, ez dakit, kronikatxoa edo sartu zuen,
bere zutabe idatzi batean, ez? Eta, bueno, guk ez daukagu tamalez orduko grabaziorik, baina, bueno, hala ere, entzun dezagun nola kontatu zuen Aranbarrik. Pentsa dezagun metafora batean. Esate baterako. Izarrek loreak dirudite zeruko soroan. Hor, zer dago soberan? Batetik, noski, zerua. Izan ere, izarrek zeruan egon behar dute derrigor. Beraz, izarrek loreak dirudite soroan daukagu. Soroa ere soberan dago. Loreak soroa baino ez daudelako. Izarrek loreak dirudite dugu beraz. Baina dirudite hori 19. mendea daia. Lizardirekin bukatu zen hori. Beraz, kanpora. Zer gelditzen zaigu orduan? Izarrak eta loreak. Eta nola esango genuke hortaz hasierako ura? Entzuleentzako zen galdera. Eta isiltasun une baten ostean etorri da erantzuna. Izarrak loretan. Papiroa loretan da, papiroa loretan da, papiroa loretan da, historia ez dugu egin nahi. Zurituz joan erdi-erdiko ezur muinera iritsi arte. Horrela hartzen dute indarrik handiena esaldiek batzuetan. Eta soberakin guztiak entze hori gainera ez da literaturako kontua bakarrik, ez da, kazetaritzan bertan urrutirago joan gabe, arau orokor bat da, edo zen. Hala erakutsi ziguten, garai batean, eta uste dut indarrean ez badago egon beharko lukela. Alegia, sobran dagoen guztiak, alferreko hitz guztiek traba besterik ez dute egiten. Kazetaritzan. Bestea beste, hain zuzen horregatik esat nubi da, albisteetan titulo laburrak, hobeak direla, luzeak baino. Gainera, konturatu bazarete, zenbat eta notizia handiagoa, garrantzitsuagoa, orduan eta hitz gutxiago behar izaten dira. Esate baterako, Franco hilda. 40 urtez diktadore, eta begira, 3 hitz aski. Aski bai, hau marka. Bueno, nola nahi ere, soberak inakentzeko erdoil burokratikoak entzea izaten da aurreneko pausoetako bat. Hizkuntza guztietan, ez euskeraz bakarri, baina euskeraz bereziki, hori egia da. Alferreko nominalizazioak baztertzea, komeni izaten da, eta aditz estilora jotzea. Eta azpimarratu nahi dute, alferreko nominalizazioa, ez danak. Bai, oso ondo egin duzu zehaztuta, bestela hemen bakoitzak nahi duen albertzen duta. Eta oso ondo, eta horixe ez, aditze estiloaren bertutez ari gara, eta horietaz jabetu gaitezen, Angel Lertxundik berrian idatzitako zutabe bat, entzungo dugu orain adibide ederra da eta hau ere. Amuak arraina nola, alaxe lotu zizkidan begiak berri paper honetako atzoko matraka deigarriko argazki batek. Lanbide hastapenerako hainbat langile ikusten da pankarta baten atzean. Pankartak gaztelaniaz dio, reconocimiento profesional. Hitz abstraktu batek eta adjektibo noranaiko batek irakasleen erreibindikapena burokratizatu dute, fosilizatu. Gaztelaniak metatu eta metatu egin ditu horrelako formulak, ohituta gaude. Baina euskaraz? Zertzion pankartako euskal testuak? Baloratu gure lana. Izen abstraktuak aditz baten eraginkortasuna hartu du. Baloratu. Adjektibo noranaikoak, berriz, izen zehatz bati utzi dio lekua, lana. Eta gure posesiboak izena indartu du. Bi mezuek ez dutela zehazki gauza bera esaten? Ez da beharrik ere. Pankarta batek ez baititu buletin ofiziala itzultzeko baldintzak bete behar. Behingoagatik euskara irabazian irten da. Ozenago entzuten ari naiz euskarazko oihua. Esan gabe doa, ez diezagula harren eta autoinork gaizki uler
hizkuntzaren soiltasunaren abantailez ari gara, baina ezkarari laburkeriaren eta simplismoaren apologia egiten. Alegia, soiltasuna eta telegrama, ez dira sinonimoak. Ez dira. Izan ere, hemen estilo kontuak ere beti dira importanteak ez eta horri buruz ere arituko gara. Orain pixka bat, zeren, bada estilo jakin bat, sarri, estilo ustez neutro baten, ez, purutasun estilistiko bat eta bakarraren mukurutzat jotzen dena. Izan ere, ez dakit, kentzea zaritu gara, baina galdera da, zenbateraino kendu daiteke? Hortxe dago, koska, hori da zaila. Bai. Irits liteke 0 graduraino, badago mugarik soiltasunean guztiz isildu gabe. Estilo neutrorik existitzen ote den, estilo jakinik gabe idaztea posible ote den, hauzi zahar eta aspaldiko horri buruzari gara, ez da, Irene? Bai. Susan Sontagek esaten zuen, adibidez, ez dagoela estilo neutrorik, inola ere. Sontag, aztertzen ibili izan, Jean-Paul Sartrek, Albert Camusen arrotza novela ospetsuari egindako analizia. Bai. Hau da, zuek garbi eukitzeko, eta nik ere bai. Sartrek Camus aztertu zuen, eta Sontagek bilak aztertu zituen. Hori da, puzlea. Puzlea hori da. Bueno, kontua da. Horren ondorioz esan zuen, Camusen ustezko estilo neutro hori, batzuek estilo zuri esaten dioten hori, impersonala dala, espositiboa, diafanoa, irmoa, eta era berean, estilo horixe zela, protagonistaren mundu ikuskeraren adierazpidea. Hortarako sortua. Bai, alegia, estilorik ez dagoela esan lezake inork, baina estilorik ez dagoelako ispilukeria horixe da hain zuzen liburu horren estiloa, ez da? Eta bere funtzioa betetzen du. Hori da, horixe bera. Sontagek, eraberean, ondo aztertu zuen, hola, batek idazketaren 0 gradua esaten zion hori ere, eta Sontagen iritziz, idazketa hori hain da antimetaforikoa eta hain deshumanizatua, beste dozein idazkera bezain landua eta artifiziala gertatzen da azkenian. Hain zuzen ere, antimetaforikotasun eta deshumanizazio horregatik, ezta? Hala eta guztiz ere, Sontagek ondorioztatu zuen kultura modernaren fantasiarik ezenetako bat edo dela estilorik gabeko arte transparentearen kontu hori. Bai, dena den fantasia edo aspirazio eze hori ez ote da izan nola esan maskulino xamarra. Hoixe bai, ez dakipa nik ez naiz oso egokia horri erantzuteko, baina badakigu emakumezko idazle batzuei leporatu izan dietela, eta leporatu egotzi, zerbait txarra balitz bezala, estilo hau edo bestia izatea, ez da, hau da, estilo ustez neutro horretatik urruntzea, hau da, bestiloren bat. Hori da, bai. Entzun dezagun, orain mesedez, Ursula K. Le Guin idazleak, zer erantzun ziren akusazio estiloso horiei? Azken batean, pentsatzen dut kontua zera dela. Enaizela maskulinoa. Ez dudala Ernest Hemingwayren maskulinotasunik. Bizarra eta eskopetak, eta emazteak, eta esaldi laburtxoak. Saiatzen naiz. Badut zera bizarkara bat, beti hazinaian dabilkidana. 9 hileko kotxean, inoiz gehiago ere bai. Eta zer egiten dut hile horiekin? Depilatu. Eta ez daukat eskopetarik, eta ez daukat emazterik ere. Eta nire esaldiek joera dute luzatu eta luzatzeko. Sintaksia franko non nahi. Ernest Hemingwayk nahiago izango zuen jo eta hil, hainbesteko sintaksia eduki baino. Egurra. Etzen makala gure Le Guin. Estilo handiko idazlea, ez? Esan dezagun, estilo handiko idazlea zen bezala,
Iñaki Segurola ere. Bai, hoxe. Bai, eta kasualitatea ere ez da izango, hark ere idatzi zuen, bere estilo beti suspergarri eta eder horretan, ustezko estilo falta horri buruz, entzun dezagun, haren ganorexia liburuko pasarte bat. Ez dago ondo idazterik. Barkatu, aurreneko pertsonan esango dut. Nik ez daukat ondo idazterik. Une oro sentitzen dut, jasaten dut. Bakarren batek esan izan du, nik ondo idazten dudala. Eskertzen diot, baina ez dut uste, hola denik. Nik idazten dut era batean, estilo batekin, estilo jakin batekin. Beste batzuek ez daukate estilorik. Sinetxarazi diete ez dutela errenik egin behar inongo aldetara, eta ibilera zuzen bate jabe izan behar dutela. Eta horrela, munduaz ari idatzi behar dutela, munduan sekula haizeak inondik joko ezpalu bezala. Beti, udazkeneko egun epe laino geldi batean bageunde bezala. Ondo idaztea hori izango da? Auskalo. Hemen era batean idazten dugu. Erremin batekin gabiltza. Hemen idazten dugun irakurtzen den munduak errena egiten du gurekin batean. Orain arte entzun ditugun aditu eta arituei kasu eginez gero, beraz, ezin da ez estilorik gabe idatzi, hori ondorioztatuko genuke behintzat, baina ahalko balitzere zen necesidade, ez? Bueno, aizu, saiatzea libre, Bai. Dena dela, azken batean, azala eta mamia bat direnean izaten da ahaltsuena hizkuntza. Orduan izan ohi du argin bere argitasunik handiena eta esan indarrik handiena. Bai, kontuan harturik hori bai, azalak eta mamiak bat egiteko modu bat izan daitekela hain xuxen ere kontrastea egotea bi hoien artean, hau da azalak eta mamiak itxuraz behintzat bat ez egitea. Bai, hala da. Efektu ederrak eta indartsuak sor daitezke horrela ere, eta sortzen dira, batez ere literaturan. Bai, entzun dezagun kontraste horren erakusgarri bat. Hain zuzen, negar egitea den jarduera intimo eta emozional horren inguruko jarraibide, hotz eta aseptiko batzuk Julio Cortazarrek emanak. Negarbideak alde batera utzita, kasu egin diezaiogun negar egiteko era zuzenari. Esan nahi baita, zalapartarik eragiten ez duena eta irribarrea bere antz paralelo eta baldarrarekin iraintzen ez duena. Batez besteko negar arrunta honetan datza. Begitartearen uzkurdura orokorra eta espasmozko hotz, malko eta mukiz lagundua. Azken horiek amaieran. Zeren negarra, norberak errimezintz egitean finitzen baita. Negar egiteko, zuzen ezazu irudipena zeure baitara. Eta hori, kanpoko munduan sinesteko ohitura hartzeagatik ezinezko baduzu, pentsa ezazu sinaurreiz betetako plater batean. Edo Magallaneseko itsasarteko lurmutur honetan. Zeinetan ez baita inoiz sartzen. Negarra helduta, estalezazu begitartea itxura honez eskubiak aurra barrurantz erabiliz. Umeek negar egin dezatela jakaren mauka aurpegiaren kontra, eta hobeto gelako bazter batean. Negarraren batez besteko iraupena 3 minutu. Ustez indarrik ez izateak ere eman baiti ezaioke esan indarra testu bati. Bai, asmatu egin behar, nola bihurtu indargabezia indar. Bai, guk errezeta magikorik ez daukagu. Bueno, magiko esaten nahiko lan. Nahiko lan, 10 puxtarri irabazitu gutxienez. Baina baitira, hori da, errezetarik ez daukagu guk, salbu eta behar bada irakurtzea ez da, aditzea eta aditzea. Eta, nola ez, hitzekin iraulka segitzea, guk hementxe, ez errezeta festa egiten dugun bezala. Ostiralean ez ahaztu,
bonus traka izango dugu, eta gaur 8 berriz gure matraka. Bien bitartean, ongi ibili guztiak eta guztiok. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Hitzei garrantzia handiegia ematen diedala leporatzen dit. Ez dela hizkuntzalaria, ez dituela apropos aukeratzen. Oraintxe, bat etortzen zaiola eta urrena bestea. Nire ondorioak barregarriak direla. Batzuetan zer esan ez dakiela geratzen dela, zer azterketa klase egingo ote diodan beldur. Zaila dela hitz bakoitzaren atzean intentzionalitate bat aurkitu nahi duenarekin bizitzea. Hitzak direla, ez besterik. Arantxa Iturbe, honetara ezkero. Hiztegiak tabernetan. Edukia eta gidoia, Irene Arrarats Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketak, Arantxa Artola Aldanondo, Leire Errandonea Garzia Larratxe, Mirentxu Larrañaga Sueskun, Ane Ubegun Goikoetxea eta Nerea Urriza López. Muntatze lanak, Oli Artola Apeztegia eta Lara Madina Beitia Nanklares. Musika. Euskata Litesen Iparragirre Abila dela. Alaitz eta Maiderren Amaika Olako. Eneritz Furiaken Papiroa Loretan. Zea Maizen Gelditzen dena isiltasuna. Javier Muguruzaren Mazisi Okeita Denbelek. Aipuetako musika. Alos Quartet taldearen Oinutxik. Alboka taldearen Lau Mazurka. Angel Unzuren Abriendo. Rafa Ruedaren Foto Zaharrak. Iñaki Palacios eta The Gaels taldearen Three Jokers. Angel Unzuren El Color de la Brisa. Juanjo Otxandorenaren Itxu Gaxoa. Magdalena taldearen Análisis de un día previsto eta Lasai bat abestiak. Euskal Barroque Ensemble taldearen Jota Dokabakin. Bilbao. Lingo lingo monbokate, lingo lingo mondelete, lingo lingo moinolote. Tina toka wanano sal, no koma matina to yinama, tina toka wanano.